Kaixo, gugare. Luka. Ekine. Eta Maialen eta izango gare Aizko Mendiarrizkako hezitzaileak. Garaionen egongo gare, uztailan 4tik 11. Ta zein gau bertan? Gauza pilo bat. Pantanera irterak, bibakak, beldur gauak, urjolasak, be. Eta zelan pasau bio ba? Primeran, superondo. Seguro. Ezagutu Luka, Maialen eta Ekine. Zer sartuko dute udalekutako motxilan? Eguzkitzago kremia, piztinako betaurrekuak, forro polarra, eta losakua, bai. Bale, banik sartuko do ziur, uriamosteko makina, eguzkitako betaurrekuak, sakua, toalla eta ur botella. Erbengo dut komuneko papela, buzeetako tubua, aurpegi margotzeko marguak, gitarra eta kaltzetinak. Ta zuek ze sartuko dozuen motxilan? Ingo utriltxatxiliko udalekutan, animau!